2007. Urteko azaroaren 20ean, azken urteotan Nafarroako historia aurreko aurkikuntzarik nabarmenetariko bat gertatu zen. Sakon espeleologia taldeak, errotalde bat koban, jarduera espeleologikoak egiten ari zen, Erro ibaiaren goiarro eremuan. Eta korapilatxu baten ondoren, gorpuzki batzu aurkitu zituzten, oiz kanpoko ezaugarrizkoak, loizuko gizonarenak bereziki. Gizon gazte bat, 17 eta 21 urte bitartekoa, leku oso sakonean eta leizearen toki irrisgarritasunean bereziki nahita ipinita. Gorpuzki hauek lotura anatomiko eta kontserbazio aparta antzematen dute. Goraipagarria den sakonen praxisak onartu du, aurkikuntza izan zenunetik gaur egun arte gorpuzkiak aldaketarik gabe mantentzea. Aurkikuntzak babes egokian eta azterketa fasean aurkitzen da Bianako printzearen erakundeak kultura zuzendaritza orokorrari esker haiei abisu eman ezkerostik. Egindako datazio erradiokarbonikoak transizio denboraldi batean kokatzen du, Pleistozeno eta Holozeno garaien artean bereziki, 10.000 urte aintzinakotasuna duela. Nafarroako Pirineoetako azken ehiztari eta biltzaile gizarteen merezitako ordezkari dugu hau. Baldintza hauek aurkipena benetan bikainia bilakatzen dute, penintsula eskalan. Garaiontako erregistro antropologikoa oso urria baita mendebaldeko Europa osoan. Nafarroako gobernuak Kantabriako nazioarteko historia aurreko ikerketa institutoarekin batera, disiplina anitzeko talde bat osatu du, non espeleologoak, arkeologoak, antropologoak, geologoak, zahar berritzaileak, erregistro grafikoak, orotara 26 pertsonek, miaketa lanaren ardura izango dute. Nafarroako historian, urrutiko iraganean izandako gertaera zoragarri honek, ezagutaraziko digu loizuko gizonaren sekretuak, bere bizitza, eta heriotzaz orain dela 10.000 urte baino gehiago.